kaixo denoi, hementxe gatozkizue, berriz ere, eta gaurkoan berri bat ematera, berri bat zuekin konpartitzera. Hain zuzen ere, orain dela 2 urte, Donostiko apezpiku berriak, Juan Fernando Pradok, deitu zidan, eta beak proposatu ziten, eskatu ziten, Donostira joatea, beste lan batzuk itea, apez bezala, eta 2 urtez, aritu naiz, bueltaka, izan du da, Sari Nazioaren 3. mailako discernimentu bat. Alde baterako arrazoia jarriz, eta bestean besterakoak, eta hortxe egondu naiz. Perplejidadean 2 urtez. Eta azkeneko hilabete honetan, pixkeka hartu dut, erabakia hartu dut. Azken finean, bizitza olakoa da, eta batzutan erabaki hartu behar dira. Eta ez da erresa, baina ez dezakigu gehiegi ere luzatu erabaki hartzea. Eta azkenen baiezkoa esate erabaki dut. Beraz, urritik aurrera, printzipioz, Donostiko Elizbarrutira pasatuko nitzateke. Ez da erresa izan du netzago, herri hauetan ikarri gustora egon du bainaiz, urte pilo ikaragarria izan du dira, 2000 urten, aiatu nintzen seminarista bezala, Lekunberrira. Eta batez ere Lekunberri, Aldatz eta Arruitzen egon du nintzen urte hartan, sotirekin, bere izan duzan nire maixua, Don Jesusekin batera, Don Jesus Jaimena, 2 izan du dira nire maixuk, pastoralean. Gero, 2001-2002 kurtsoan, egon du nintzen Leitzen, seminarista bezala baita ere. 2002-2003 kurtsoan diakono nitzela, urte pastorala egin nuen, bizitzen Leitzen, baina baita ere Lekunberrin segitzen nuen hemen lanen. Gero 2003an apeztu ninduten, eta bialdu nindun apezpikuak, Don Fernando Sebastian, garai hartan, bialdu nindun Betelu, Arribe, Ataio, Azkarate eta Intzara. Baina baita ere, segitu nuen Lekunberriko katekisik eta nik ematen itun. Hor, 4 urte eman itun. Gero deitu ziten berriz Don Fernandok, eta esan ziten, hola esan ziten, he pensado en ti porque eres un intelectual, esan ziten, eta bialdu nindun unibertsitateen eskolak ematea. Egon nintzen Nafarroako Unibertsitate Publikoan, 4 urtez eskolak ematen itun, aldi berean kurtso batez egon nintzen Berriozarren, han bikario parrokial bezala, gero Lekunberrin 3 urte, parroko bezala, eta 4 urte Huitzin eta Gorrikin. Eta garai hartan Gorrikin bizitu nintzen. Baina segitu nuen baita Lekunberriko katekesik, eta zonalde guzti honetan segitu nuen garai hortan guztian. Gero apezpiku berriak, Don Francisco Perezek eskatu ziten Erroman estudioak itea. Eta egon du nintzen 2011-tik 14 zuzenbide kanonikoko lizentziatura egiten. Baina udaran etortzen nintzen, eta asko etorren nintzen, ama gaixorik egon duzen garai hartan, da maiz etortzen nintzen, eta erabat inguru hontako herritan meza ematen nuen, da enun galdu kontakturik. 2014an berriz bialdu ninduten honea, garai hartan Jesus Mari Xotilekin eta Antonio Lopezekin batera, 325 herritako. Eta gero eta herri gehiago izan du dira, gero Santi etorri zen 2019an, eta honezkero 44 ditugu, eta hor 3 daude, kasi 47 aiatzeko bezala, zonalde bezala. Urte edarrak izan du dira, netzako, oroitzapen ahaztezinak, beti nerekin izango ditudanak, oso gustora egondu naiz, bertako jendekin, bertako herritan, gure ekipo honekin, baita ere oso gustora, eta hori eskartu behar dizuet, zuei, bai apez lagunei, baita zuei ere, bihotzetik eskerrak eman behar dizkizuet tratuangatik, karreraangatik, hainbeste ikasteko aukera izan dut baita ere, herri hauetan. Esan genezake, herri hauetako bertakoa sentitzen naizela. Kasik, netzako arrotzagoa da orain nire jaioterrira ez Gipuzkoara bueltatzea hemen egoten baino. Baina, betire hoixe izan zuekin konpartitu nahi nuen berria. Oain mendik aurrera, ikusiko da, printzipioz segurasko doktoradoa orain burutuko dut, eta gero ikusiko da,
ze tokita o ze eginkizun pastoral eskatzen dizkidan hango apezpikuak. Betire, nahi nuke hori, animo guztik ematea, denai beti apezak pasatzen gera, torri eta aldegin, baino zuek, batez ere seglarrak, bertan egoten zerate. Eta oso importantea da, zuen presentzia hori, zuen parte hartzea, parrokoengandik ere gertu egotea, ez beti arrazoia emateko, baita ere, proposamenak, eta zerbait ere reklamatu behar balin bada, edo osongi hortan egiteko, ez? Lagunduz lanen, hori de laguntzeko modu bat baita. Eta, hoxe, animo nik uste dut eusteko, ez da egin duna esan, gonbitea ingo nizuek, hemen dauden tradizio ederrak, hemengo erromerik, hemengo katekesike bai, herritako festak, zaindarik, oso tradizio politia daude, bizirik daudenak, eta oso bereziki samierena baita ere, eta horri guztiari eustea, nik uste dut ezinbestekoa dela. Egia da, gauden garaian, ematen duela, Eliza beruz dijoala, fedea oztutzen nahi dela. Eta bakarren batek eukizezaken, esan genezake, desanimorako tentazioa. Baina historian halako gorabera asko egondu da. Eta horregatik nire gonbitea da eustera. Pasatuko dira, modak izaten dira, bolgadak izaten dira. Eta segur asko etorriko dira beste garai hobeak. Baina orain importantea da ez amore ematea, eustea. Eta besterik gabe, osori eskerrik asko denoi, eta betire enoa ikaragarri urrutira, beraz, pentsatzen dut kontaktun segitzeko aukera, eta dauzkagun amistade eder guztik eta segitzeko, pentsatzen dut izango dugula aukera. Eta tarteka ere, hone aldera, uste maria behintzat, etortzen segituko nuke. Eta beste, besarkada handi bat, eskerrik asko denagatik, barkatu egindako hankasartzen gatik, eta egongo gera aurki, aio, eutxi, goiari, aio.